arratsean, zuaren ondoan, askotan etorri izan zait gogora, txori baten heriotza, nonbait, basoetan. Negu geldoaren egungo ibeletako abia utz gaixoak, abia abandonatuak, haizearekin kulunka burdinezko zeru grisean. Ai, txorien hilbeharra neguan, helduko da alere bioleten sasoia eta ez dugu haien esurrik aurkituko apirileko belardietan paseoan gabiltzala. Gorde egiten aldira txoriak hiltzeko.